Petronorrek 2008ko urteroko jardunaldia ospatu du gaur Euskalduna jauregian, erakundeak azken urte honetan jasandako kulturaldaketaren eta eraldaketaren inguruko hausmarketa egiteko topaketa izan da. Jose Ignacio Zudaire, findegiko gisa seinantolaketa antolaketa eta erakunde harremanen zuzendariak, jardunaldiari hasiera eman dio, ondoren Petronorreko presidentea den Emiliano López Atxurrak, energiaren sektoreko eraldaketari eta muskizko findegiak gainditu beharko dituen erronka berrie buruz mintxatu da, merkatuan moduleia korrean jardun behar direla ipatuz, eraginkorrak, proaktiboak, dinamikoak eta esmamen handikoak izanez. Downstreameko zuzendari nagusia, Maria Victoria Zingonik, konpainiaren plan estrategikoa errepasatu du, balioan oinarritutako plan sendoa. Jarraian Andreu Puñet, Petronorreko kontxeiari delegatuak, Petronor barria planaren baitan emandako pausoak balio ditu eta autoatxegin keria ez dela ona gogoratu du, hobeto egiteko gai izan behar direla ipatu, ezagutxas, eraginkortasunaz, berrikuntxas eta kompromisoaz. Bestalde, Repsoleko Azterlanen zuzendaria Antonio Merino ekonomia globalaren eta petrolio gordinaren evoluzioaren eta ikuspegien inguruan aritu da, aurten petrolio findugabearen eskaerak keuneko bat koma sortzi gore egin duela esagutarazi du, estatu maiako ekonomiaren dinamikari dagokionez modu horekatuan azten ari dela euneko bat komaseian esan du. Atxeden ostean aldaketen eta proiektuen agenda birpasatu dute eta parte hartzeko jarduera antolatu da berrikuntzaren eta zero iztripuel buruaren inguruan.